Arrastionez Saskibaloi zaleok Alemaniatik, Alemaniara berriro, Bonetik, Oldenburgera. Egin du beste behin Dominion Bilbao Basketek, alegia Alemanian jokatuko du joan den astean bezala, baina iriz aldatuta eta helburua etxetik kanpo daraman bide on horri jarraipen ematea baino ez dute gaur Sito Alonsorenek. Oldenburg, talde ezaguna duela bi denboraldi elkarren aurka aritu baitziren eta kantxa honetan gainera belarrondoko handia hartu zuten orduan bilbotarrek. Hori ez gertatzea espero dugu gaur, besteak beste nahiko mugatuta jokatzen ari delako azkeneko astetan talde alemaniarra lesionatu dituelako eta ikusiko dugu lesionatu horiek gaur nabaritzen dituen eta Dominion Bilbao Basketek bide batez hori baliatzen duen. Josean Aldalu, errastion. Arratsaldeon iturriko, tegu zentu guztiak. Ze muzure alemana? Ba, hortxe. Danke. Kolokan. Bueno, aurreko astean ikusitako talde tankera bera ez dauka Oldenburgek, baina behar bada lan gehiago egiten du eta lehiaketa honetan lan gehiago ere eman izan du. Horren lekuko duela 2 urte ikusi genuen taldea, nahiz eta aldaketa asko dauden. 8 gizoneko rotazioa besterik ez dauka momentu honetan talde alemaniarrak. Luzeagoa Dominion Bilbao Basketek eta ikusten ari gara gainera Sito Alonsoren helburuetako bat Eurokape baliatzeko guztiak erabiltzea dela. Zer iruditzen zaizu hasi honetan gertatu daiteke? Ba, ikusita gaineaz nola jokatzen dugu basket aukera ikusten dio, etxetik kanpo zuzendu ari da jokatzen. Egia da, gora beratzu hasi zuela denboraldia, ikusita nolako horre denboraldia bete zuen, baino orain dela aste bete ikusi genuen partida Bonen aurka itxaropen asko piztu ditu eta gero ilunben ere partida on bat jokatu ondoren pentsatzen dut gaur aukera izango dutela berriz ere garaipena lortzeko. Bueno, zalantza bat bazegoen Alexandrov Rusiarra jokatuko ote zuen, hau ere egona zen duela 2 urteko taldean, hor ikusten ari zareten Ricky Paulin bezala, eta tira, asteburu honetuen liga jokatu, arazo batzuk zituelako Brose Basketen kontra, eta gaur jokatzekotan serbiarra ezaguna besteak beste, Manresan 10 partidu jokatu zituelako duela urte terdi. Bostekoa beraz, espero zena, ohikoa jarri du kantxan, daukan baliabide horiekin dagoneko eta Dominion Bilbao Basketen aipagarria Ale Suarez hor hasierako bostekoan ikustea, baina genion bezala Sito Alonsoren helburuetako bat errotazio horiek luzatzea da eta hartara denek parte hartu dezaten nahi du, behar horregatik Ale Suarez hor. Bai, dala aste bete ere Bogris kantxaratu zuen hasieratik eta horrelako errotazioak egiten ditu. Lehi ondo iruditzen zait, ikusita gaineaz talde alemaniarrak oso jokalari altuak dituela eta fisikoak, ez hor barrukatean. Bereziki fisikoak. Eta pentsatzen dut agian hortarako kantxaratuko zuela, ez falta batzuk erretzeko eta partidaren hasieran defentsa zaitzeko. Telekon arena ez da eue arena bezain hotza, behar bada alde hortatik zerbait irabazteko badu Dominion Bilbao Baskete, baina nahiko zarata ateratzen dute hemen Saskioloia jarraitzen duten zaleek. Eta kantxa berria duela urte pare bat baino ez zutelako martxan ipini. Erasoan da, igandean hain ondo jokatu zuen Hanak, oso ondo lotura hor, eta lehenengo falta jaso du dagoeneko Jamesek, talde alemaniarraren helburuetako beti ere saskia iztea da, eta horretan saiatu ere Alexandrov eta Paudin, eta ez dakit bietako zein izan den, lehenengo falta egin duena. Joklari luze xamarrak sendoak, hobe esan da, ditu Oldenburgek, baina Son Jamesek erakutsi dorneko 2 partidatan Eurokape behar bada txikigia atorkiola. Bueno, erakusten ari da, jokalari honek erakutsi du askotan Euroligan nola mogatzen den, agian horregatik dauzka hainbesteko doaiak, eta litekena, Eurokap txikiak gelditzea, baina gaur nahiko lan izango du barrukaldean, 4 jokalari 2 metro 10 zentimetrokoak ditu Oldenburgek, eta horien aurka desgaste asko izango da. 6 estatu batuar, horietako batek Alemaniako nortasuna du aldi berean, eta hortxe hasi horretan Prepelic Esloveniarra, hain justu ere Machado Brasildar estatu batuarra ez dagoenez, Prepelic ez Esloveniarra esaten nahi duten Machado ez dagoenez lesionatuta dagoelako edo hemendik gutxira senatuko da, hain zuzen ere Kramerrekin batera baloia egotzen ere ahalegintzen den horietako jokalaria da. Eta Kramer 34 minutu batez beste jokatzen ari da baina arte, kontuen hartuta Machado ez dagoela. Ale hortatik uste Raul Lopezek eta Hanak badokatela irtenbide txiki bat, beti ere indarra balin badute. Bai, noski baiet.
Nire ikuspuntutik gainera antolatzei posizioan erasoan ez dago, arazorik, hor erakustaldiak emateko kapaz dira. Bueno, eta kapaz den bezala Jana jaurtitzeko posak eta gutxi daukanean. Donostian erakutsi zuen igandean eta pixkanaka sartzen den eta erregulartasuna lortu bide batez. Ez pare dezagun bai, agian defensan dituzte, zailtasun gehiago, hala ere badirudi Eurokapontan eta multontan aukerak izango dituela, hobekuntza egiteko arlo hortan ere. Presio horrekin nahikoa izan du dominio Bilbao defentsan baloia eskuratzeko, zirkulazioan arazoa dute alemaniarrek eta oso errez ari da kanpotik jaurtitzen momentu Sito Alonsoren taldea. Bitik bi hirukoetan dagoeneko beltzezkoak. Orain arte ez du gehiegi erakutsi defensan talde alemaniarrak, Oldenburg oso bikun ikusten ari gera atzekaldean eta orain arte nahi bezala mugitzen du baloia erasoaldi guztietan dominio Bilbao. Baloia ematekotan egonda Prepelic, Chris Kramer, estatuatorra jaiotzez, 5. denboraldia darama Alemaniako ligan, eta horre sukalderaino sartu da, baina saskirak eta lortu ez. Horrek islatzen du pixka bat dagoen kalitate aldea. Suarez ondo kokatuta, hortxe lehenengo utxa 6,75 marratik eta erne ibili da horre Munbru, hain zuzen ere Baliren korputzera baloia botaz, jabetzarekin jarraitu dezan talde bilbotarra. Momentuz ematen du partiduak ez diola problema askorik emango. Bi porrote jaso ditu hori bai Oldenburgek eta multzoan azkena da oraingoz, baina esan barra dago lehendabiziko goi partidak sorte handirik gabe etxetik kanpora jokatu behar izan dituela, eta hori beti ere asko marka dezaken kontua da. Bai, gehiagi golditzatzen du, horrela hasten badezu multzoan, zure aukerak murrizten dira, eta, hain kontuan izan behar dugu gainaz, dominio Bilbao ere aukera izango duela, bere aurka joatzeko. Zailtasunak izango ditu Oldenburgek, aurrera ateatzeko partida, baina, haindikan asko gelditzen da, baina fisiko aldetikan nik uste dut aukera izango duela dominio Bilbao ondo kudeatzeko partida. Huts galanta egin du Balig, asistentzia izan behar zuena, ez da ala izan, ze Kramerrek ohitura badu hori egiten, eta ondo egin du jarraipena Balig, baina berean ondo itxita zegoen. Jana, zaien egin nahi zuen hor, zan ere nahiko behartuta egin du jaurtik eta James beti ere erne eta orain Janak bigarrena sartu du ezpai zeukan min aurrean eta oso fidagarria da, eraginkorra horrelako aukerak izan ezkero. Lehenengo utxarte eskatu berri du entrenatzaile bosniarrak, Oldenburgeko Drinjevic jaunak, iaz iritsi zen, izan ere hasiera hau ez zuen inondik inora gertatzea nahi. Josean dominio Bilbao etxetik kanpora eroso ikusten ari da bere burua, ze ligan bitik bi garaipen, bat Andorran bestea Donostian eta Eurokopan edo Eurokapen hobe esan da, aurreko astean Bonen errexe irabazi zuen, apur bat sufritu zuenaren azken aldera, baina orduan baino gehiago kostatu ditzaion markagailuan alde egitea. Gaur hasieratik gauza bere lekuan utzi nahi ditu, gerora sufrikai horiek gerta ez daitezen. Bai, erasoan talentu izugarria daukan taldea da, eta defentsan oso bigun ikusi dugu orain arte Oldenburgeko bostekoa. Ez diote presionatzen Janari, Janak nahi duena... Aurreko astean ere ez duten hori egin, antolatzen du. Dominio Bilbao sistemak lantzen ditu nahi bezala, eta horrela zailtasunak izango ditu talde horiak gaurko partian ere. Kanpotik errez eta barneralietan ere desabantaia lortzen ari da dominio Bilbao kasuntan Bertansek lortu du hori, falta jaso du letoniarrak, eta 4 puntu baino ez ditu sartu rengoz, Baskets Oldenburgek. Duela bihurtuko kontuak, ez dira errepikatuko behar bada orduan Munbruk azken momentuan ez zuen jokatu, orkatilan emina zuelako eta dena sartu zuen aldiz talde alemaniarrak. Urratsak egin ditu, taleko kapitaina jabetza beraz eskuratuko du Oldenburgek. Hortxe duzue Drinjevic, 5 partida zuzendu zituen iaz, eta urten ardura gehiagorekin. Zain ere denboraldia ondo burutu nahiko du, eta lamenean, gero ikusteri daukagun, badago bilbotar bat. Jaiotzez alemaniarra, baina bilbotarra izatez. Familia osoa den bezalaxe, eta dagoeneko 20 urteren bueltan darama Austria eta Alemanian entrenatzaile lanak burutzen. Kasuntan entrenatzaile laguntzailea da, Maurizio Parra. Aldaketa egin du dagoeneko Tagins estatu batuarra kantxan ipini dulako eta Munbruk ernibili barko du, saskiratzaile petoa da, irrina jo du, jabetza agortu gabek, Chris Kramerrek jaurtiketa egin duenean eta Puldinek harrapatu aldaratze hori, horre buruz buru jokatu nahiko dio Jamesi, baina Jamesen eskua zabala dira luzeak,
eta kosta zaie Alemaniarrei baloia nahi zuten lekuan ipintzea. Alessandro jokalari egokia da hortikan jaurtitzeko, naiz eta lau moduan jokatzen du, baina irekitzeko gaitasuna ikusi genuen Manresan emandako denboran. Bai, eta hemen erakutsi ditu, nolako da dituen jaurtiketa hortan, eta, bueno, nahiko ona izan da defentsa azken momentu arte, Bilbao Basketena, baina pase extra horrekin lortu dute jaurtiketa aske bat egitea. Igandean 8 gizoneko rotazio baino etzukan, Oldenburgek gaur beste bat gehituko du. Entrenatzaile bosniarrak, Alessandrov osatu delako, Herbel kantxan dagoeneko. Mumbrú beko zutoinean, hor falta lortu eta galera saskirak eta horrek balio du. Zan ere, Mumbrú eta Puldingen arteko buruz-buruko lehia horretan estatu batuarra galtzeko guztia du. Eta Puldinga aipatu dut, gogoan izango duzuz, ura jokatzen ikusi zenuen Bilbon duela biden boraldi. 9 urte daramatza talde honetan, estatu batuarra izaki. Hori ez da bikoa. Ez beste leku batean ikusi du. Taldeko kapitaina bide batez. Kapitain batetik bestera, Mumbrúren puntuak. 7 eta 4. Lehen ere Mumbrúrekin ez dut jokatu beko zutunean, ezkerraldean, urratsak egin ditu. Eta hemen erakusi du. Zenbateko egoskorra den, Mumbrú, oain eskubi aldetikan jokatu du, hor beko zutonean, lortu du saskiraketa, falta personal bat, jaurtiketa librea, badirudi gaur gustuari dela jokatzen orain arte Kataluniarra. Pulding, jokoa banatu Smuldersekin, Holandar Alemaniarra dana, Holandako selekzioarekin, aritu da Eurobasketean, hortxe saskiratzea lortzen ikusi dugu mutila, eta berez, 3 pasaporte ditu. Zuzen badituzu? Batekin nikoa, Euskaldun etokezu? Hori ba? Smuldersek Alemania, Austria eta Holandako pasaportea ditu. Jamesi baloiak endu dion gizon alegia. Daginsi ez, Kramerri eman dio. Eta hor, falta behar bada alderantzi izan behar zuen, iruditu zait Herbel geldi zegoela, mugan izan dela ere, Bai, hortxe, nik uste nahi zuela, hor harrapatu ustegabean, antolatzailea hor agian mugimendu txiki bat egin du, ezkerraldea, baina osta, Axel Herbelen falta dirazi dute epaiek, bonusean sartu gabe daude bi taldeak oraingoz, eta Kramer pres balin badago ere, oraindikan hor dagoen izerdia lehortzen ari ziren. Daggins, 2 urterako fitxatu du Oldenburgekin. Pulding, Alessandro irten da kanpora. Zirkulazio egokirik ez du lortzen, gutxitan talde horidunak, eta kontrarazora dator lasai eta eraginkor Dominion Bilbao Basket. Orain hirukoa sartu duena, Davis bertan izan da. Bai, defensa ona bete du, hor aukeri izan du gainaz Dominion Bilbao Basketek bertan zen defensarekin baloia lortzeko, eta kontrarazortan transizioan. Bakarri zegoen, Mumbrú despistatuta eta defentsa oso ere bai, oso bakar utzi dute Ronnie Pulding. Mumbrú eta Pulding. Hanna, blokeo eskatu dio Jamesi, jarraipena badago, baina pasea ez zeukan argi eta nola bukatu duen, konfiantza jasotzen, hartzen ari da dudarik gabe Rochesterrekoa, Bai, nahi bezala ari da jokatzen erasoan, oso bigun jarraitzen du defenditzen Oldenburgek, eta horrela jarraitzen badu Hannak gaur marka gauzteko partida dauka. 12 eta 19, 7 puntuko aldea, Golden. Edubin barka, errebotea. Herbele jaso du, Hannari eman, baloi eskiari da Mumbrú. Baita James ere, pasea barrura Hannak. Ea Guyanakoak, ez. Hor erreboterik ez zeukan eta asmatu beharrean zen. Uste irten bide zuzena etzela hori, Ez ondo defendituta zegoen, nik uste denbora asko daramala, baloi jaso gabe hor baldintza honetan, eta horregatikan saiatu da, buelta erdian. Kosta zaie baloia barrura sartzea Smuldersi, baina araze lortu duten Sean Jamesen falta. Bai, eta bere honetik irten da, ikusten dugu Sean James orain arte, eta... Bai, zaipatu duzun bezala, Bali eta Smulders, 30 inguru hortan dabiltza, baina gorputzez zabala dira, eta hori normalean, horiei aurre egiten, Jamesi apurua kostatzen ari zaie, Bai, jauzia handia doka Jamesek, baina buelta erdi hortan ikuste dut nahikoa dutela defenditzaileak besoak goikaldean mantenduz ondo defenditzeko.
erneatuta ikusten dugu, ez? Estatu Batuarra eta agian pazientzia gehiago beharko du Shawn Jamesek zenbaki onak lortzeko. Talde lehiakorra dela erakusten ari da Union eta Oldenburg, partidua jarri zaion bezala, dagoeneko hurbiltzen ari da markagailuan, egia da kontrola Dominione daukala, eta jarraikortasun horrekin ikusten dugun gaur partidu osoan. Ze momentu txarrak iristen zaizkio noiz behinka eta horren bilari da, jarraikortasunaren bila, Sito Alonso espairi gabe. Ondo atera, ondo pasea, Herbelek erabaki bartzuen hor, falta Smuldersek, eta saskiratzeak balio beharko du, ezta? Bai, alboko epaileak nik uste dut hori agindu duela eta niko garbia izan. 2 puntu eta gehigarria izango du Axel Herbelek. Halik estoniarra da epaile nagusia, Glisic serbiarra eta Errusiako Putenko laguntzeko. Eta Bogris kantxara. Bogrisen gainean, momentuz isilik geratuko gara, ze zalantzak eragiten ari da, 2 urterako fitxatu duen arren, eta zalek, oraindikan ez dute ondo jokatzen ikusi. Ez, badirudi ez dela ondo egokitu, ez? Dakigu ze gertatzen ari zaion, gorpuzkera ona dauka, barrukaldean jokatzeko aukerak ematen dizkio Sito Alonsok, eta hala ere ez du aprobetxatzen bere aukera guztiak, ez? Eta, agortzen joango dira, aukera horiek eta zalantzak sortzen badira, Sito Alonsok erabakiren bat hartu beharko du, ez? Barruan jokatzeko. Kramer, Smulders izan diotzuela blokeorik nahi, Duggins, honek Smuldersi, ondo Herbel, defentsan, baloia jasoa zelegearen barruan, Bertans, gurutzatu gintzaio Kramer eta ez du zuzen bukatzerik izan jokaldia. Smuldersek atzera, iritsi berria dene Kramerri. Laugarren urtea du Oldenburgen, 5. urtea berriz Alemaniako ligan, hau ere, Puldinen urratsa jarraitzekotan nonbait. Eta Estatu Batuar asko lehenik Alemanian jokatu, gero beste ligetara jotzen dute, baina itzuli egiten dira Alemaniako ligara. Izan ere, aurreko astean ere aipatu genizuen, pixkanaka proiektu bat lantzen ari dira eta futbolak indarra duen arren, saskibaloia ere gorantza doa Alemanian. Esate baterako Berlinen daukan harrera hori, edo erantzun hori hor dago. 10-11.000 lagun, beti ere Eurligako partida direnean. 14-22, Eue arenan, aurretik da markagailuan Dominion Bilbao Basket, lehenengo laurdena bukatzeko minutu luze oraindik, eta Jana Gor, lehen egin duena, egin eta gero, 3. bila, baina uztaia jo gabe. Horiz ere Prevlegic, kantxara. Eskolta da berez, baina azken boladan antolatzen ere lagundu beharrean da, Machado osatzen den artean. Presio horretatik irten da gaizki ala ere, Duggins, eta defentsan egia esan, Dominion Bilbao Basketek arazo askorik ez dauka, ez da posteko negin ere. Ez, transizioak gelditu ezkeo eta despiste... Ia ze posteko dagoen kantxan. Bai, despiste gutxi izaten baditu transizioko joko hortan ikusteet arrisku gutxi sortzen duela Oldenburg. Posteko nekin arazorik ez, Bogrisen lehendabiziko 2 puntuak, Borgere kantxan ikustea txalotzekoa bada, behintzate pozik gotekoa, igandean ez duen minutu bat bera ere jokatu derbian. Pepelicek, Duginsi utzi, blokeoan Esmelpet Alemaniara lagun zuen, eta Bogrisen falta. Badirudi asko kostatzen zaiola Oldenburgi baloia mugitzea, sistemak ez ditu betetzen nahi bezala. Bilbao Basketek zuzentasunez defenditzen badu, asko kostatzen zaio talde horiari etekina lortzea, ez? Eta alderantziz gertatzen da beste aldean, ez? Nahi bezala. Baina baloia asko ematen ari da, dagoeneko 4 puntu erasoan eta aurkariak ezer gutxi erakusten du, ez? Arrisku gutxi. Aurreko astean aipatu genuen bezala, Alemaniako liga eta ACB liga alderatuta, nahiz eta ACB liga eredu duten Alemanian, diferentzia oraindik badago eta gogortasunean esate baterako defentsak askoz gogorragoa dira eta hartara gaur bezalako partida baten salbuespena kenduta, esango du zergatik, momentu ze alde hortatik salduta dabil Oldenburg, baina markagailuan 10 puntu ez dakit asko diren, 14 eta 24 eta salbuespena aipatu du Josean, izan ere Ulme eta Valentzia aurrez aurre dira, eta oraingoz Valentziarrak 16 puntu behetik dira. Hori bai, esan barra daukagu orain arte errebotetan talderik indartsuena
lehendabiziko bilarrundaldietan Eurokapen, izan dela. Eta alde hortatik, bai Dominion eta baita Oldenburg oso urruti daude, Bai, ala ere. 30 errebote batek batez beste, Bai. eta Bilbotarrek 26 baino ez. Hala ere, partida harrigarria jokatzen ari da bai, basket, talde fisikoa da eta Ratiofarren aurka Haze festa, Haze festa. Nahi bezala ari da jokatzen erazo. Tobias Borgek hirukoa sartu baitu, eta dagoeneko 5 oker espaldimanago, Janak 2 sartu ditu, Munbruk bat, Bertansek besta bat, eta oraintxe sartu berri duena Tobias Borgek, honekin guztira 5 dira. Lehenengo laurdena bukatu da 16 eta 27. Lehenengo laurdenan ikusi dugun Dominion Bilbao Basket honekin, uste entrenatzailea pozik goteko motiboa dituela. Ze bostekoan esate baterako Alex Suarez sartu du, rotazioak egin ditu eta ia gehienak, bai. Eta emaitza hortxe da, 5 hiruko dagoeneko Borgek sartu duen horrekin, eta genian bezala aldaketa hoiekin taldeak berdin jokatzen jarraitu du. Irme. Bai, zazpitikan 5, hiruko marratikan. Oraintxe lehenengo aldaketa, antolaketan, Raul López sartu du. Bai, lehen ere sartuta zegoen azkeneko minutuan, ez aukerarik izan jokatzeko, baina bikote honekin nahi bezala ari da mugitzen badoia. Eta azpimarratzeko, Dominion Bilbao Basketen defensa, zinean ikusten dugu Oldenburg, egia da kalitatea daukatela eta bide horretikan jarraitu bertu dula Dominion Bilbao Basketek taldeko defensan, baina erasoan alde handia ikusten ari gera. Bueno, eta beste gauza esango nuke, oraintxe bertan ez dute antolatzaile petorik, ze Kramer eserita dago eta Prepelic eta Gudinen artean ari da baloia banatzen, eta hor garbi dago falta dutela esate baterako blokeo eta jarraipena nola egin, ez dakite, eta ari dira jaurtiketaren bila eta horrek erastasun izugarri ematen dio Dominionen defentsari. Bai, errebotea mendeatuta dauka, orain arte Dominion Bilbao Basketek, eta ez hori bakarrik defensa honekin dagoeneko 5 baloi lapurtu dizkio Oldenburgi, laurden batean eta bide hortatikan nabaritzen da gainean, antolatzaileen falta daukala. Lastima gero, pasea ona zen, ikusita Raul López ari zela mugitzen eskubirantza, eta apatean gelditu eginda. Ez diago ondo lertu. Ez. Borge baloia eman dio beraz Oldenburgi, 16 eta 27, Raulen falta da, Prepelitzen gainean. Prepelic 22 urte dituen arren, esperientzia handia, Europa mailan, Euroligan jokatu izan duelako Olimpiarekin, eta Eurokapen 35 partida ere bai. Errez hartu da hor. Bona zazkiraketa bai. Ez zuzen ere Pau Daggins. Bai, Borgen defensa oso biguna izan da, hoi ez zailo gustatzen zitu Alonso hori, horregatik zigortzen du, noiz behinka, bestela ez da normala, jokalari honekin gertatzen ari dena. Partia batzuetan ez da saltzen ere eta beste batzuetan aukerak ematen dizkio. Ederra baloiaren zirkulazioa eta bukaera, Bukaera, faltazenare gehitu da hiruko marratik, alegia Ruk. Baina baloiaren mugimendu aurreko erasoan, benetan ederra. Gauri sekondo atera du kanpora, bakarri zegoen Rufi emateko. Ez belbet, elbarkatu balida hori, estatu batuarra. Errealizazioak zaskia mozten du. Eta askotan ez dugu ikusten, ez? Lehen aipatu behar non, baina... Barroa joten den edo, ez? Txaloak entzun ditugulako. Ea plano hau mantentzen du. Gutxiene. Ohitura falta izango da, duela 2 urte ez zuten partidua ekoiztu. Ruf, ondo ezagutzen duen taldea da. Gogoan izan 2 urte eman zituela Göttingenen, Alemaniako Bundesligan jokatzen eta. Denboraren barruan egin du jaurtiketa, baina behartuta Alex Suarezek, Prepelic, ondok zabaldu, hor da Dubin Zain, jaurtitzaia dene puntutik, uste egiten ari den lanaren ordaina jaso duela hor, nekia pixka bat, nahikoa lan ere baduelako defenditzen eta baloia banatzen Prepelicen batera. Berez ez da hori euren eginkizuna jaurtitzea baizik. Bogris, berriz ere Borgi eman, hor aurkitu barko duten bidea, eta aurkitu du Suarez ondo kokatuta, bai jauna, 7. hirukoa. Berriz ere nahi bezala, kanpotikan barrura, irikitzen dute, baloia paseko marra ez daukate zainduta, orduan oso errez egiten zaio Dominion Bilbao Basketi sistemak lantzea. Eta nahi duen lekuan, eta nahi duen jokalariarekin bukatzen ditu jokalea. Kanpotik, horretan ere antzu dabiltza, Wimber gaztea, sartu berria,
Aurreko bi partidatan apenas jokatu du, minutu bat eta 3 minutu. Eta gaur ere antzera gertatuko da, ziurrenik. Zarev, baloia nahi bezala ari da batera eta bestera eramaten dominion erasoan ari denean. Eta defentsan ere arazo handirik gabe. Bostek honekin, Borges. Aldaratzea bali jaso eta berela eman dio Prepelici. Datorren astean bere talde horiek jokatu beharko du Bilbon, multzonetan kokatuta baitako Olimpia, Ljubljanako Olimpia, Puldin. Pausoa azkarra eman, baina ondo horre Raul López gurutzatuta, Balik, bultzatxoa Bogrisi, erreboterik ez daukate, asmatzen ez dutenez, oso errex ari da hori zaintzen dominion, eta hartara presari gabe erasora jotzen duen bakoitzeko. Bai, nahi bezala egia jokatzen, ez? Erasoko errebotetan berdintasuna, 3 eta 3, ez? Orain arte horrez dago alderik. Aldea dago defensako lanean, ez? Dominion Bilbao Basketek jarraitzen du gaineaz, ez? Tinko eta sendo, ez? Taldeko defensa horrekin. Eta talde horia nola ezean ikusten dugu, ez? Ezin itxi pase horiek eta horrela zailtasun izugarriak ikusten zaizkio. Ikusita ze gertatzen ari den kantxan, 3 aldaketa egin ditu aldi berean Dirnetxitxe jauna eta antolatzaile nagusia daukan bakarra bueltatu du kantxara, Kramer. Bai, orain arte guztia alde dauka, ez? Kramerrekin jokatzen ari da, jokalari honekin, ez? Estatu batuar honekin lortu ditu bere minuturiko berenak. Lozegoen Puldin eta bertan hori baliatu du. 8. hirukoa. 3tik 3 dabil, Dominion Bilbao Basket, 36 puntuetatik, 24 kanpoti sartu bai ditu. Egia esan, jaurtitzerakoan oso aske daude Sito Alonsorenak. Defentsarik ez dutelako aurrean, eta horrek animatu egiten ditu. Animatu eta nola gainera, 29. puntua, 27, 6,75 marrati daramatza orain arte Sito Alonsoren taldeak. Bueno, bertan 3-3ko, bate Tobias Borgek, beste bate Ruofek, Mumbruk bestea sartu du, Hanak bidara matza, eta Ale Suarezek beste bat. Kopuru txarra ez da, Ez, eta minutuak banatzeko partida bikaina dauka momentu enten aurrez Sito Alonsok, ez? Bakarrik bi jokalari gelditzen dira aldaketak egiteko, ez? Lehenengo zati honetan, Baito Dorobiz eta Borja Mendia. Beste guztiak sartu ditu errotazioan, eta orain arte emaitza onakin. Eta falta gutxi egiten ari da. Ez dauka presiorik, ez? Eta armaietatik ere nabaritzen da, ez? Eta lasaitasun izugarria. Presio gutxi, nabaritzen da. Uste bate baina gehiago tabernarako bide hartuko zuela dagoeneko. Hau ikusita. Tabernak parra-barra daudelako Alemaniako liga kantxa gehienetan. Puldine kanpotik asmatu. Aztonetan bertan, 34. urte muga bete du. Hauela pare bat egun oker espalimagago. Eta genion bezala, 9 urte daramatza kantxa honetan. Kantxa honetan ez, lehen beste bat bazukaten, duela 3 urtera arte, baina gertu, oso gertu. Hau berria baita. Prepelic eta falta egin du Mumbruk, kontrasoa bertan bera ustearren. Horrelako presioarekin entrenamendu antzera hartzeko partida dudarik gabe. Bai, publikoarekin, hori da aldea, ez? 3 epaile ere badaudela, baino ez da sumatzen, ez? Komplikazio gehiegirik daukan partida, orain arte, egia da kalitatea badaukatela Oldenburgek eta jarraitu berdula hondikan minutazko gelditzen duelako, baina alde honekin ikuste dut partida disfrutatzeko ez da ez hori bakarrik, ez? Lasaitasunez hartzeko dauka aurrez aurren momentu enten Dominion Bilbao. Eta dudarik gabe minutuak ondo banatzeko partida da. Bai. Hori gertatzen ari da azken baten. Denbora gutxi izan du, ez? Ilunbeko partidatikan bidaia egin ondoren. Bidaia Alemaniara eta luzea, espentsa, Horregatik eta partida hau prestatzeko, ez? Orduan denbora gutxi eta nik uste zentzudun ari dela jokatzen argo hortan ere. Falta barkatu dute hor, Janari egindako falta epaile barkatu. 23 eta 29. Itxura baten, aurreko azteko partidaren bide beretik doa gaurkoa ere, baina uste dute orduan baino nagusitasun handiago erakusten ari dela talde bilbotarra, James. Ean hor datorren baloi bila, joten behar izan du Janak. Eta Smoldersek txapela ipini dio Jamesi.
Bea jartzen ditu, baina jasotzen ditu noiz behin. Bai, izan behar nizun gauza bera. Hau da, ipini duten lehenengoa, baina mugen ere ibili dira aurreko bi jokalietan, bai Esmudirez da baita Bali ere. Ana lehendabiziko minututan, sarraskia lortu du. Hor labur geratu da. Monbru saiatu da errebotea kargatzen, eta ies egin dio baloiak. Dominio honek egin behar ez duena da kutsatu, esango nukenik. Ze partidua jarri zaion bezala, aurreko astean egia da, esan genuen, Bonek beti gora egiten zuen taldea zela, eta ala izan zen gero bigarren zatian, baina Oldenburgek berriz, partidu ona jokatu ditu eta erregaia falta izan duenean galdu ditu azkeneko partidak azken txampan. Bai, gero batzutan badakizu gertatzen da, ez? Jokalariak ere irakurketa azkarra egiten dute, errezegia gara jokatzen, disfrutatu dezagun, batzutan hasten dira bere kabuz jokatzea, zenbakiak ere hobetzeko, aukerak askotan ez dira izaten hain errezak, ez? Gaurko partidan bezala. Eta horregatikan Sito Alonso pentsatzen dut saiatzen dela, ez? Akatzaren bat egin ezkeo, aldaketa bat, eta ez bakarri minutu bat balantzeko, baizik exigentzia aldetikan ere gehiago eskatzen. Bueno, Ale Suarez sartu eta James kendu du Sito Alonso. Beraz, aurreko astean bezala, bost moduan, Herbel. Bai. Hor behatu da parekatuta Smulder Solandar Alemanerarekin. Agintzen Smelper, hau Alemaniarra, berez izugarrizko etorkizuna izango zuelakoan, hortxe gelitu da. Talde gaztetan, talde naguserekin jokatu izan du, baina dagoeneko ez da deialditan sartzen. 25 eta 39 eta Sito Alonso orain eskatu du txartea. Bai, ez zaio gehiagi gustatu, ez? Presioa egin du, hor aurreratu egin du pixka bat defensako marra hori. 9-10 metro inguru hortan aritzen jokatzen Oldenburg, baino definitzaile guztiak zeuden oso gainean, ez? Eta hor laguntzako zurruti gelditzen dira, eta buruz jokatzeko aukera izan dute. Gezurra idudi talde honentzat finala itxura hartu duenik partidu honek. Lehendabiziko bi partida galduta gero, aretak garrantzitsuago bihurtzen dira etxeko partidak irabaztea. Bai, eta traza hori lortu alizateko gutxi erakusten ari da, Oldenburg. Bai, baina, egutegia kapritxoso izaten da. Hori bai. Eta begira zer tokatu zaion. Lau partida jarraian daramatza etxetik kanpora ligan eta Eurokapen. Begira, Ze denboraldia eta nun izango dituzten animoak eta horrelako aurkaria tokatu ezkero lehenengo partidan etxean areta okerrago. Ondo ezagutzen dute elkar, Ze usteka ematekotan egon ziren mutiko hauek, horko pare bat ebiltzat bai, Alessandro Zeta Pulitza duela bi urteko talean. Eta eskerrak Munbru agertu zen azken segundu hartan saskiratze erabakigarria sartzeko. Puntualdea, dominioen aldera erabakitzeko eta hartara lasto gita maibria egin zuen dominionek duela bi denboraldi. Bestela, hori bai, Oldenburgen historiako pausurik nagusiena, esan dugu Euroligan aritu izan dela, 2009-10 denboraldian, eta orduan Real Madriden multzoan jokatzea egokitu zitzaion eta partidu bakarra irabazi zuen eta berau etxetik kanpora. Prokomen kantxan. Falta erasoan Herbelek. Lehenengo etekina, Oldenburgentzat, defensa aurreratu du, badirudi hori eskatu duela, entrenatzaileak. Momentu honetan, Drien Txitxek ikusita oso lasai edizira jokatzen orain artean antolatzaileak, dominio basketek antolatzaileak. Eta gutxienez lortu egin du, baloi bat lapurtzea. Dominik Lorkak, Lohart, Ipinuderen kantxan entrenatzaile bosniarrak, jokari langilea da, baina kalitatea falta du. Berein hortarako badirelako beste baliabide batzuk talde horidun honetan. Ana, bertan zenbila hartze da pasea. Suarez, gaurren minutuak ondo baliatzen dituen Maokoak partida proposa du eta ez bakarrik hiruko marrati jaurtitzeko, barruan ere gai dela jokatzeko erakutsi dezan. Lo zegoen defentsa beste behin eta hortaz jabetu eta baliatu da Bertans. Bai, hala badirudi nahi dutela zerbait gehiago gortu taldeko defensa hori. Eta orain gehiago kostazaio dominio basketi sistemak lantzea, azkeneko momentuan jaurtik eta luze bat
errebotearekin izan da, eta hor bertan zehar nebili da, eta gutxienez lortu egin du, errebote horren bidez falta personal da. Josean, lehendabiziko bi jardunaldietan 36 talde abiatu ziren, eta 8 baino ez dira galdu gabe daudenak. Horrek ze irakurketa eginarazten dizu? Bueno, desberdintasun izugarria dago multzoetan, agian lehenengo fase hontan ustegabe gutxi izango dira, ikusita gainaz nolako taldeak dauden multzo guztietan, pentsatzen dut normaltasunez jota hoberenak pasako direla. Eta datorren fasean, urrengo fasean ikusiko ditugu hoberenak. Hemen asko nabaritzen delako, aldea, liga batetik bestera, eta aurkariak ere, zaitasuna baldin baituzte, lesioekin eta bar, hobeto iristen denak nahiko errez kudeatzen ditu partida. 9 baloi eman ditu dagoeneko Oldenburgek, eta partida hon bezala, pentsa, nola eskertuko duen hori, Dominion Bilbao Basket. Bertan zena labur gelditu da, Smuldersek itxi du errebotea, berehala eman dio pasea Kramerri, kanpora irten da Alessandro. Honek beste urtebete berritu du talde honek iniaz iritsi zen, iaz ez dela biden moraldi, 3 urte daramatza da honeko. Hor buruz-buru jokatzeko pres da, lehen aipatu dugun Filip Esbelgen. Aldaketa ikusi du, hor gelditu da, blokeo zuzen batean Axel Herbelekin, bere aurka jokatzeko buruz-buruz, baina hori bakarrik egiteko, ikusten ez dukala, irakurketa hori egin behar. Ondo banatuta zeukan jokoa Jana, eta Herbelek beti xamar jaso nahi izan du baloi hori, eta Smulders aurrean izan da, nekez lortzaken helburua. Bertan zen falta orain, jokoa moteltzarekin apur bat gorantza egin nahi du Oldenburgek, eta etzaio espada animoak hartzen utzi behar, Ez, espadara, etxetikan kanpo badakizu zeizaltasunak izatik diren partidak izteko, orain arte nahiko ondo darama Dominio Bilbao Basketek partida, 16 puntuaren aldea, minutu pasatxo gelditzen da, lehenengo zatia bukatzeko abantaila honekin, lasaitasunez eta patxadaz hausnarketa egiteko aldageletan partida borobila daukate aurrez aurre, eta gutxienez zaindu, aldea albaldima da, ez usteko pizkortzen Oldenburgez. Bi falta ditu Herbelek eta bigarrena egin berri du Dairis Bertansek. 25 eta 41, 16 puntuko tartea, tarte egokia, bigarren zatiari aurre egiteko beti ere, honi usten badio, geratzen den minutu terdi luze honetan Dominion Bilbao Basketek. Suarez, 4 segunduko jabetza, norbaitek jaurti beharko du, hortxe da Jana, ez egon erreboterik, Alessandrozek jaso, Kramerri eman, Korrika egin nahi du, ondo banatu, baina pasia oso beti jaso behar izan du Smuldersek, defentsako balantzea etzeukan eginda Bilbao Basketek. Presio gehiagorekin ari da defenditzen baina Oldenburg, eta gehiago kostatzen ari zaio, Janari antolatzea taldea. Bueno, Esbelter Munbrurekin jarri izana, orain ez dio Munbruri beko zutoina jokatzen uste. Hartara, kanpoko puntua behar dira. Bai. 10. hirukoa. Zenbaki potoloak lortzen ari da, 3 marratik Dominion Bilbao Basketek gaurko partidan. Munbruk ondo. Ez da amuan erori, jarraitu egin du eta besoa luzatu behar zuenean. Esbeltek baloia usteko gogoa zeukanean, eta gero Smuldersek falta hartu du, jaso. Goan izan aurtengo Eurocup honetan Alemaniako 5 talde dituela. Eta uste dut 5 horietan indartsuena Ulmekoa da. Ikusita gertatzen ari den gaur Valentziaren aurkako partidan, eta aurreko 2 jardunaldietan lortu dituen emaitzak ikusita, nola gainera? Nagusitasunez. Eta Sito Alonsoren utxartea berriro, 54 segunduren faltan, nik pentsatzen dut, eutsi nahi diola alde honi, geratzen den denbora honetan ez dituela
oparirik nahi azken bat. Bai, ez da alde txarra, ez? Amets gozoetan ere, nik uste alde honekin ez dutela, ez? Pentsatuko egotea momentu enten, Dominio Bilobasketeko jokalariak eta entrenatzaileak ere, ez? Gehiago landu beharko zutela Oldenburgen aurka gaurko partida ikusita Oldenburg nola irizte zen, ez? Minduta. Josean, galdera batin barizut, beti ere entrenatzailea bakoitza dan bezalakoa da, baina Sito Alonsorena askok eta askok ez dute ulertuko. Borka igandean ez zuen erabili. Beste batzutan Ales atera eta Ales Suarez, eta gero bigarren zatian arrastorik ez. Gauza gertatzen ari da Deian Todorovicekin. Bai, gauza harrigarriak gertatzen dira, askotan. Badirudi albo batean uzten dula, ez? Noiz benka jokalari bat edo pare bat, eta beste guztiekin jokatzen duela, eta badirudi gaur Todorovici tokatzen zaiola, ez? Gaixo dagoenik ez digute esan, eta gainera jantzita dago jokatzeko moduan, hau da, denak ondo daude, eta Todorovic eta pentsatzen dene bezala Borja Mendia da, iten direne bakarra kantxara, eta Borgaldiz izan da, eta hortxe da berriro, Suediarra. 44 segundo jokatzeko. Kanarekin batera. Gurutzatzen duen, herriko marra. Presioa bai, baina ez da oso indartsua. Segundu batzuk agortzeko bakarrik. Moaizanako defensarekin. Hora, problema gehiago ditu Munbruk, Esmuel Beten aurrean. Sartu du, ez dugu ikusi mendikan, edo ez da gize gertatu dan, ze errealizadoreak ez digu saskia erakusten, eta bain gainera falta egon da. Zamarre irukorekin jarraituko du Dominio Bilobaskete, baina Ales Suarezek falta jaso du. 3 puntu dara matza, sartu ala lortu irukoa. Honekin 4. Eskun muturrona dauka jokalarian. Bai, baina ez alda gehiagi espezializatzen ari kanpotik jaurtitzen. Agian bai, Eta hori Dominionek ez du behar, Gehiago borrakatu behar duela, barrukaldean. 29 eta 45, 16 puntuko tartea, ez da alde txarra bigarren zatiari begira, Ruf, Kramer lantzen, Dugginsek egin beharko dio hortiketan, denbora balin badauka, hortxe da zutitu, jaurti, ez du sartuko eta honen bestez bukatu da lehenengo zatia Eue Arenan. 6.000 lagunentzako lekua du, baina uste dut erdiak baino ez daudela gaur, naiz eta euren taldearen estreineko partidua den aurtengo Eurokopa honetan, baina beti ere aurreko bi jardunaldietan jaso dituen emaitzek ez dute jende animatu nonbait, Ez dirudi, eta irudi honekin nik uste dut animoak ere beherakada egin dutela, ez? Gaur Bilbobasketek erakustaldea ematen ari da hemen Alemanian, eta badirudi zaleek ere nabaritzen dutela, ez? Orain arte esan berdugu gainaz, arlo guztietan nagusitasuna erakusti dela, ez? Dominio Bilbobasketek, eta bide hortatik jarraitzen badu, azkeneko minutuak lasaitasunez jokatzeko aukera izan du. Josean, datu oso argiarazgarria dago, jaurtiketan gertatzen ari dena. Alemaniarrek guztira jokoan 28 jaurtiketa egin dituzte, eta sartu 15 baino ez. Dominio Bilbobasketek berriz 31 jaurtiketa egin ditu. Horietatik 16 bider 6,75 marratik. 10 sartuta. 72ko portzentajea. Hori ikaragarri handia da, portzentaje hori. Begira, bikoetan 15-tikan 4 bakarri sartu ditu, horretikan 26, ez? 16 iruko egin ondoren 10 sartu ditu, zertarako bilatu, ez? Biko jaurtiketak. Kanpotik iturri hori ondo bilatu eta aurkitzen ari zarenean. Jaun Andreok, lehenengo zati honetan, emaitza ezin hobe dauka bere alde Dominion Bilbobasketek, 29 eta 45, 16 puntuko aldea markagailuan. Aurtengo Eurokoparen hirugarren jardunaldian murgiluta gaude gaurtik, 3 partida jokatuko dira, 2 jokoan dira, bi hobesan da Alemanian bertan, Ulme aurretik zen markagailuan duela gutxirate, baina hirugarren laurdenean Valentzia esnatu egin da eta dagoeneko markagailua irautzen hasiak dira Pedro Martinezenak. Eta erabat iraulita daukana partida atsedenaldian Dominion Bilbao Basketa.
Hortxe dituzue laurdenez gertatu dena, 16:27 dukatu da lehenengoa, 13:18 bigarrena, zapalgailua pixka bate jetxe egin du Dominion Bilbao Basketek, eta neurri baten, igandean eta aurreko astean egin zuen moduan, beti ere etxetik kanpora lehenengo zatian ospain dute dagoeneko beltzezkoek markagailuan. Orain ikusi behar da, jarraitzen duten hain errez jokatzen, eta estualdiak pairatzen dituzten bigarren zatian, ze tarteka gertatu zen zaie, aurreko astean esate baterako Bonen. Bai, espero dezagon hori gertatzea, partida hasiera hoberena izan da, nahi bezala jokatu gulako, 16:27. Egia da, 18 puntu bakarrik sartu dituela, baina aurkariak ere antolatzaile zaldatu ondoren ez du askorik egin, arrisku gutxi sortzen duen taldea da orain arte, 13 puntu bakarrik egin dutolako eta 16 puntuen aldea atsedenaldia oso ona iruditzen zait, nahi bezala bukatzeko partida, espero dezagun, konzentrazioa ez galtzea, hortan saiatuko da Sito Alonso eta hoberena minutu guztia banatuta dituela taldeak, ondo iristeko partidan bukaerara. Baiz, gehienez, 13 minutu jokatu ditu Janak lehenengo zatian, eta 10 jokalari irabili ditu Sito Alonso guztira lehenengo ordi horretan, eta puntuak sartu ez dituen bakarra Raul López izan da. Gainetik guztiak hori gaur Dejan Todorovici, atxena emate erabaki du nonbait, Borja Mendiak, normala den bezala ez du kantxara irtengo, eta 10 gizon horiekin, Borgek esate baterako, gaur 7 minutu ia lehenengo zatian. Baina beti ere, entrenatzailea jakin behar du, taldeak kudeatzen eta egiten dituen aldaketak, jakingo ditu zergatik egiten dituen. Emaitza ona eta alde datorrenean, isilik egon behar. Noski baiet. Erasoan da Dominion Bilbao Basket, bigarren zati honetan 16 puntu goiti markagailuan, errexari da nagusitzen eta hala behar du izan, aurrean daukan aurkariak ezpaidio lan handirik eman hasieratik. Bertans, 13 sartu ditu talde bilbotarra lehenengo zatian, jaurtik eta egin ditu, baina gehienak asmatu, eta agian ez da komeni arlo horretan gehiegi berotzea, ze jaurtik eta bain baugazu baina ala moduz jaurti ez, esango nuke. Ez, errebotea neko ondo itxita zukan Oldenburgek, ala ere azpimarratu behar dugu. Beraien jaurtitzaileriko berena Paul Dindela, neko ondo zainduta okate, 2 iruko sartu ditu, bi egin ondoren. Baina neiko ondo daukate, zainduta jokalari hau eta iturri hori agortu ezkeo beste jokalari guztiak iaia nora ezean ikusten ditu. Pikan rola, uste jokaldi batean ezik, gainetiko guztietan ez dute lotura ere lortzerik izan. Eta horre pasea Preledetxek eman zion baliri, ez da egokiena hori egiteko aproposena Kramer du. Oldenburg eta lesionatuta dagoen Machado Brasildar estatu batu horra. Orain ondo, Monbru. Jaurtik eta bazeukan hor, egin du, sartu ere bai. Beste irukoa. Eta gainera gustatzen zaion txokotik, herritik. Gustatu uste dut bazter guztietatik, atsegin duela. Erantzuna berehala Puldinek eman dio. Azke ikusten du bere burua, eso armatzeko doa izugarri dituen jokalaria da, ez? Baina, Monbruren antzera urteak ere baditu honek, 34 bete baditu, duela 2 egunen justu ere. Jarraipena ikusi du ez oso argi Alex Suarezek, berriz ere hasiko da hor Bogrisekin lantzen, honek ondo zabaldu, eta behintzat Bogris gauza bat ondo egiten ari da. Horrek defentsa itxi arazten du eta egin behar duena egiten du alegia, kanpoan dagoenaren zai baloia atera. Bai, ondo banatzen du gaineaz baloia, barrutikan kanpora, saskiari ez dio kasu egiten, baina defenditzaileak ere amuari heltzen diote eta nahi bezala jokatzen du. Ez dago partidarik, oso errex, entrenamendua baina zaleak hor daudela burutzen ari da Dominion Bilbao Basket, 32 eta 53, errebotean antzera dabiltza, baina jaurtik eta alorrean berriz, sekulako portzentaiekin ari da, talde bat eta beste berriz oso atzean. Oain ere 3-8 partziala, laurdena hasteko, 3. laurdenak garrantzia handikoak izaten dira, mantentzeko edo areagotzeko albaldin bada aldea eta hortan ari da saiatzen Dominion Bilbao Basket, lasaio bukatzeko azkeneko laurdena. Lehenengo fasenetan, azken elkatuaren aurkari da, Sito Alonsoren taldea eta biztan da behar bada zergatik. Naiz eta etxean lehenengoa izanik, beste itxura bat emango zuelakoan ginen, baina gauzak oso argi zituela hasi du bere lana
Bilbao Basketek eta hartara horra iritsi da, urratsak dira, ez? Agian bultzada txiki bat eman dio horregatik desorekatu da, baina nola falta ez dioten pitatu urratsak garbiak. Zortzigarren urtean, Europara ubildu dena aurten Oldenburg. Pase horiek ez jasotzea, benetan. Bai, ez dute jarraipen bat ere lotutzen, Horre garbi zeukaten, blokeo eta jarraipenaren ostean, Esmulderre jokaldia bukatzeko eta, baina paseare ez du jaso behar den ez bezala. Eta bea da jokalari hoberena, momentu honetan, puntu arloan, pentsa. Martxo honetan historia kontatzen hasi beharko dugu, ze gauza askorik ez gara ikusten ari. Partidak ez dauka, histori gutxi dauka, partia honek ikusita orain arte erakusten ari den talde bat eta bestea, Hemen saiatzen ari dira, hori jantzitako jokalariak, hor binera txiki bat egin ondoren. Baina ez dago partiarik, nik uste eta dela momentua gainaz, erabaki zuzena hartzeko eta aldea finkatzeko. Europako txapelketan eta bereziki bigarren txapelketanetan Eurokapen etxetik kanpora 80 puntura iristen ez denak, etxetik kanpora gauza gutxirak utziko du, baina etxean dabilen bezala puntu urritasun horrekin. Bai, badirudi gainaz multu hontan talde hau oso biguna dela, eta zaitasunak izango dituela partidak irabazteko. Eta gerokoak izango dira, eta, Eurokapean ere badakigu ze gertatzen den, gero Euroligatikan kanpo gelditzen diren taldeak ere, multzuetan banatzen dira, horiek normalean indartsuagoak izaten dira, normalean, hala ere, ikusteketako ze gertatuko den, eta nolako multzoak beteko diren. Epe laburrean jakingo dugu. Ez, gero gauzak zaildu egiten dira, Euroligatik datozenak ere erritmoarekin datoz. Eta denboraldia salatu nahi izaten dute kasu batzuetan. Eta talde sendoagoak izaten dira normales. Hori da. Puldinek zerbait egin nahi du, taldea bizkar gainean hartu. Goan izan aspaldi aukeratu zuela Detroitek 59. postuan draftian edo NBAko aukeraketan. Eta hori da talde honetan draftetik pasaden gizon bakarra. Baina Alemania gustukoa du. Ze denboraldia askotxo daramatza talde honetan aresten aipatu bezala 2006tik. Hain justu ere, Bogrise pasea jaso, oso biguñor, Puldinek eskua luztatzearekin, Greziarrak ezin jokaldia gauzatu. 2 puntu daramatza, Sirane, lortutakoak Bogrise, Prepelic, Esloveniarrak Smoldersi, baina hor erbele egonda, zaila zuen baloia jasotzea. Hor Bogrisek patxada gehiago. Patxada gehiago jokatu berdu, erasoan ere aukera bikaina zeukan, hor keinu bat egin ondoren, jauzia egingo zuela defenditzaileak nahiko garbi zegoen, eta hor nik uste dut gabezi batzuk ere badituela jokalarien. Gutxi ikusten ari garena Sean James da. Ikusita nola dago partida, beharrik ere ez dakit daukan, momentu honetan erneatuta ikusi dugu momentu batzuetan, agian fiziko atletik ondo etorriko zaio, atxeen bat hartzea, eta zertarako erre. Paseatzen ona, Bogrisek alare jaso egin du, kanpora zabaldu behar, Suarezek jaurti behar 4 segunduren faltan, erreboterik ez zegoen, Kramerrek jaso, Kramerrek ekorrika gurutzatu du zelai guztia, eta bertan zen 3. falta izango da. Bizituen lehenengo zatian egin da, eta horre falta egitera behartu du Chris Kramerrek. Suarezek gaurko partidan 3 marratikan jaurtiketa gehiago ari da egiten. Bai, horregatik izaten izune arestian, espezialista bihurtzea, ez dakite behar duen. Begiran bukatu duen. Jaurtiketa ginen. Aukia. Erbelek sendotasuna emango dio orain Dominionen taula azpiko jokoari. Hor ikusten ari garen jokalaria azkeneko udaratan, Indiana Pacers eta Milwaukeerekin hango udara kampusean aritutakoa da, NBA-an sartu nahian, baina oso zaila da gaur egun. Ez du mailarik ematen. Lehen ere zaiatu zen, eta azkenean garapenerako ligan botatzen duten jokalariak dira. Dena den, Alemenen aurkitu du bere etorkizuna eta 5 urte daramatza da honeko. Burrun, unibertsitatean ikasi da gero. Lehen xago ere ipatu du Josean,
hainbat estatu batuar Alemaniako 12. hirukoa da. Dominio Bilbao Baskete, Raúl López faltatzen puntuak pilatzeko eta hortxe nondik asmatu den. Kanpotik. Neko zaila izaten da puntua pilatzea, ez plan emazu jaurtiketarik egiten, hau izan da lehenengoa. Orain arte jokoa banatzen ikusi dugu, ez, Raúl López. Hala ere badakigu zenbateko kalitatea dokan eta taldeak beharra baldin badu bukatuko ditu jokaldia. Bueno, lehengora nator berriz, Alemaniako ligara estatu batuar ugari, batzuk urtebete pare bat eman eta saiatzen dira beste liga batzutan jokatzen, baina azken baten gehienek bukatzen dute liga honetara itzultzen. Garbi dago seriotasun handia duela eta legea gainera zorrotza, hau da, komeririk ez dago. Ordaintzen ez duen taldeak puntuak galdu eta beste hainbat kasutan ere, kategoria edo maila galdu dezake. Hori ez da atzeren gertatzen. Horrek ziurtatzen du, ez? Jokalarian entzat ere, bueno... Seguria da, Noski baietz, badaki ez, sinatutako kontratu kobratuko duela, eta, bueno, Alemania ere, bueno, badakigu, ez, nolako herria den, eta nahiko ondo moldatzen dira, ez, naziontan, eta agian horregatik hain gustora, ez, jarraitzen dute, eta lehen aipatu duzu. Ibiltzen dira, beste herrialde batzuetan, Israelen, eta bar, eta buelta egiten dute azkenean, ez, Alemanira. Bizitza maila. Zerbaitik izango da. Bizitza maila eta seriedadea aurkitzen dutelako azken finean. Gamerrekin barko du berriro jaurtiketa. Gaur ere minutua pilatuko ditu. Machado iritsi arte. Beste inoreztulako atseginagorik. Taldearen joko antolatzeko Trinkenkitxe jaunak eta denbora eman du horre makurtuta. Hausnarketa hondirik ez du behar partida honek harentzat. Dubins eta Mumbruk ondo banatu, Raúl, Bali gaindituta, horre Bogresek ez, Bali jarraipen eginda, berez Bogrese jaso behar zuen baloia hartu du Herbelek, eta gainan zukan estatu batuarra, Alessandro, Bali, Bogresekin, honek burkuru jokatu nahi zuen hor, ondo laguntza Raúlek, eta orain duda berriz ditu Oldenburgeko erasoaldi honek, oso ondo dominion. Eta teknikoki gabezi batzuk ere bai, karagarria. Bai. Raúl eta Dubins ezkerrera zabaldu du, pasea motel xamarra Herbelek Bogrisi. Saiatzen ari dira Bogrisekin jokatzen, behin eta berriz. Partidua proposa du, Greziarrak behingoz minutu onak joka dezan. Utxartea du kantxan, 42 eta 40, utxartea ez aldaketa dira. Bogrisek gaur partida proposa doka, ez? Beak ere, 2 metro eta 10 zentimetro dituen jokalaria da, ez? Ikusten dugu, abia da hundia ez daukan jokalaria dela, ez? Diesel txamarra delako, baina aurkariak ere ala moduzkoak dira, ez? Baina arrisku gehiago sortzeko nik uste dut kapaz dela, ez? Baina saskiari ere kaso egin bertzaio eta begiratu ere, bai. Eta askotan, baloia banatzea bakarrik egiten du. Diesel izatetik gasolina erabiltzea pasadadilla. Denbora badauka. Bai, badauka. Ez dakik zenbat, baina... Momentu zaultira doa, hor ikusi dugu. Eta berriz ere Prepelic, kantxara dator. 22 urterekin, genien bezala Esloveniarra, Olimpiako arrobian ezitakoa. Eta honeko esperientzia zabala du, bai Olimpiarekin Europan, Euroligan eta Eurokapen, eta baita Esloveniako selezioarekin. Jana. Jaurtitzen, daukan abilezia, ez dago azpimarratzerik, oso errez egiten ditu jaurtiketak, eta bereziki inor aurrean ez duenean. Oso gutxi eta aurriak egingo ditu. Eta oso gutxi ez duten diote, ez? Hasiera-hasieratik kantxa guztia ikusteko aukera dauka, ikusteko nunda den taldekidek ere bai, zer agindu behar duen ere bai. Erritmo aldaketak egiteko ere espazio asko ematen dio, ez, defenditzaileak eta nahi bezala jokatzen ari da. Kontuan hartuta berez titularra izan behar duela Dominionen eta Raulek atxeden minutu egokiak eman Janari. Gaur jokatzen ari da eta nola gainera. Holari hori ikusi besterik ez dago. Prepelic desesperatuta ikusten dugu,
Prepelicek uste dut mamu asko ikusi dituela partidaren hasieratik. Hanak ez, baina Sean Jamesek hartu aldaratze hori berriz kantxan delako, erritmo aldaketa Rufek eta falta egin dio Dubinsek. Kostatzen ari zaio Oldenburgi, atzeraka itzultzen, defentsa sekula espaidu prest, pronto. Ez, lehenengo paseaz du gelditzen, ez dute gelditzen antolatzailea, egalekoak ere nahi bezala korrek egiten dute, ez, albotikan, eta zer esanik ez pivotak, ez, nahi bezala iristen dira, antolatzaileak aukera dauka banatzeko, transizioa jokatzeko ere bai, buruz, horrela ezinezkoa da, ez, defensa hori ez baldin badu hortzen, zailtasun izugarriak izango ditu multzo hontan partida bat ere irabazteko. Bueno, eta Sitok, pentsatu daiteken bezala jarraitzen du minutuak banatzen etengabe gainera. Herbele kanpotik ez, baloia ateratzen saiatu da Bali, eta Jamesek horre lapurreta egin dio, eta falta jaso honen bestez. Eskorik ez du egin, horreko partidatan joklari erabakigarri izan den bezalaxe, gaur haren laguntzaren berri askorik ez du izan taldeak, baina behar ere ez. Bueno, eta 33 zenbaki hau aipatu dugu lehenxeago, nahi zuzen ere Philip Svelgen. Ez dakit Alemanian belarria berotu, burua berotu dintzioten, ze hor gelitu da, Seleziotik pasa, joklari haundia izango zela adituek plazaratu eta gero, bai, selezio guztietan jokatu, baina azkeneko 2 urtetan ez aurrera ez atzera, zegoen tokian gelitu da, eta bukatu du talde honetan jokatzen aurten, Oldenburgen. 42 eta 65, Negabiziko puntua ditu Sean Jamesek bigarren zati honetan. Eta zenbat baloi daramatza talde alemaniarrak, 8tik gora bai. Hanna. Schwedheim 0 Punkte. Prepelic. Das soll ein Shooter sein. Kostatzen zaio ala ere blokea eginda gero blokeatzen denari aurrera egiten, eta hartara pikanrolik ez dago. Hau dute gauzarik onena. Jaurtitzeko trebea direla, eta hau erakutsi zuten duela 2 denboraldi, oso ala jokatu zutelako orduan, beste Dominion Bilbao basketzen aurrean zegoena espairik gabe. 20 puntuko aldea. Rufek oso bigun horre. Baloi aterako zuelakoan utzi egin nahi izan du, gainean egonda Svelgen. Horrela oso zail izaten da, ez, jokatzea ikusita gaina zer dagoen barruan. Oso bigun sartu da hor. Hor. Ez zukane paserik eta jaurtitzea erabaki du ondo. 5 puntu, daramatza bai. Prepelic, Kramer eserita du berriro. Eue Basket Oldenburgek. Eta Borgek falta Prepelici. Bai, falta garbia, ez zeukan beharrik, ez, hainbeste presionatzeko, hor 9 metroen gudu hortan, sastia begiratzen ere zen jokalariari, besoa sartu dio, ez, zentzu aldaketa nahi zuen egin Prepelicek, eta oparitxo bat jaso dugu. Zan dugu Olimpian eman ditula urte gehienak, ez izelako, baina denboraldi bat egin zuen Turkiako ligan, eta ez zuen oso atseginek izan, eta berehala Ljubljanara itzuli zen. Eta talde honetara zergatik etorri den, hein handi baten Matxaben lesioak eragin du jokalari hau fitxatzea. Wir stehen auch ziemlich weit oben in Spanien, ne? Bueno, Alemania pixka bat ere ikasiko dugu. Zango esatarien ahotsa sartzen ari delako gure kaskuetatik ere. 20 puntuko tartea, minutu eta 44 segundo. 3. laurdenaren bukaera dizteko. Hanna. Rudolfen errebertsua eta urratsa dira. Bai, buelta erdi hortan bai. Bogris aipatu dugu, baina Rufek Andorran bikain jokatuta gero, ez da ez jokalari bera izan, eta behar bada denborare beharko du, berria den ikuspuntutik, baina ezagutzen duen liga da, eta etekin orain arte ez da inbestekoa, eta ez hori bakarrik, sensazioak ez dira oso onak, ez dakigu prezipitazio pixkat erabiltzen duen jokalaria den, edo zer gertatzen nahi zaion, baina... Josea, nene harrigarri dutzen zaiz, ez da eskutatzen den jokalaria. Ez, baina etekina txikia ematen ari zaio taldeari, ez? Kontuan izan gainaz, ze
ze fitxaketa izan den, eta, atzerritar bat dela, estatu bat horra. Egia esan, Alemaniar asko ez dago Espainiako ligan jokatzen ari, Benzik kain, eta gero besten bat orain izena ahaztuta duana, eta gehiago ez. Baina hau urrezko lebligan aukera espalimaanago. 47 eta 79 utzi du Tobias Borge, benbeineko markagailua. Amaitzear hirugarren laurdena, Hanaren falta Prepelitzen gainean. Eta dudarik gabe bigarren zatia aspergarri bihurtzen ari da, ze Eimarreko lan guztia egin du lehenengo zatian bereziki Dominionek. Bai, oain ere 24 puntu sartu dizkio laurden hontan, ez? Erritmo pixkat aldatu ondoren, eta, laurdenen hasieran defensa estutu ondoren, ies egin du markagailuan, ez? 3 eta 8ko partziala sartu ondoren, ustartea eskatu du, ez du ezer lortu, eta bide berdinetik handoa partida, ez dago aurkaririk, kontraria oso biduna da, eta badirudi amore eman daudela, asko ditugu. Daiz, reakzio edo susperraldi susmorik ez du partida honek. Hor falta jaso espadu Hanak. Bai. Eprele pitxek ikutu gai du Smulders eta Bord. Ez. Zito Alonso eskatu dio, albotikan antolatzeko zerbait, jokaldi diren bat. Baiz, bukatzear da laurdena eta beitzat tajuz jokatu dezaten sistema. Oso horrez baloi hor sartuta falta egin dio Smuldersek Sean Jamesi. Blokeo zuzen batekin 3 jokalari joaten dira. Zen baguza lortzen duten. Harrigarria iruditzen zait. Taktikoki ere horrelako gauzak ikustea. Defentsa iztea ez da gulertzerik. Ez da gulertzerik, kontuan hartuta ze sarraski egiten ari den Dominion kanpotik. Egiten ari den edo egin duen. Eta badirudi, poliki pixkanaka, fisiko aldetikan ere hobekuntza egiten ari dela. Baina partido begere hortarako bali dute, ez? Noski bai. Ez ere hobetzen joateko pixkanaka. Eta ea etxean jasotako bi porrotoiek, bai ligan eta baita Eurokapen ere istripo baino ez diren izan. Ze etxetik kanpora etekina ezin hobea, lortzen ari da oraingoz Dominion Bilbao Basket. Ligan bi partida etxetik kanpora eta Eurokapen ere okerra hundirek ezean, bigarren eskuratuko du gaur. Hor beraz, 3. laurdena bukatu da, diferentzia galanta dago markagailuan beltzezkoen alde. 20 pro Viertel. Ein bisschen drüber. Hallo, wie heißt du? Mehmet. 60 müsste da stehen. Okay, Mehmet, du bist heute Verteidiger von El Salvador. Super Shot. Du kannst entweder... Ja, die haben ja auch jetzt die Regeln im Handball verschärft. Nicht? Die haben ja auch die Regeln jetzt verschärft. Eurokapeko bigarren jarrunalia bukatutakoan 8 ziren galdu gabe zeuden taldeak eta hoietako batek jarraituko du beste astebetez galdu gabe. Izan ere Ulm eta Valentzian arteko partidan alemaniarrak gogor eta nahiko errez ziren markagailuan agintzen lehenengo zatian, baina Valentzia esnatu da bigarren zatian, partida gogortu, markagailua irali, sekulako bukaera estua, eta aldakizu nola ere bazi duen Valentziak Ulmen, Josean. Azkeneko momentuan, Pibesek 3koa sartuta. 79 eta 82 bukatu da partida. Beraz, Valentziak 3 partida jokatu, 3 irabazi ditu. Ulmek 2 galdu eta bi irabazi eta bat galdu. Eta Alemanian jarraitzen dugu, izan ere Ulmetik kilometro desente batzuetara, Oldenburgen, Sajonian gaude. Eskintzen ari garen partidua Sajoniatik, 58 eta 71 hemen 3ko mirargarriren beharrik ez dago. Ez laurden guztiak irabazti ditu, orain arte Dominion Bilbao Basketek, ez? 27 puntu lehenengo laurdenean, 18 bigarrenean, 26 hirugarrenean. Eta, ezinen ikusten dugu talde horia, ez? Martxa hontan, aspaldikan, erabakita dagoela partida ikusten ari gera, eta agian hau da momentua sistemak lantzeko,
entrenamentu moduan, presari gabe jokatzeko, baina ez arriskoan dagolako partida, ez, baizik entrenamentu moduan erabiltzeko. Bai, hori batetik, eta alba duzu 30 puntu batik irabazi 30 puntu batik, hori Sito azpimarratu izan zuen Donostian igandean. Ba, noski. Aldeak ere garrantzizkoak izaten direlako, ez, horrelako ligaxka laburretan. Sekula ez dakitu ze gertatuko den ondoren. Eta espada, aukera hori balin badukazu, baliatu, aprobetxatu, Dubins. Errebota ondo itxidu Tobias Borgek. Atzetik etorrita, ze Dubins engaina zen. Ale Suarez, desbideratuta jortik eta hori eskutik nola era den ikusita. Eta ez da egite, beharra ere bazegoen hor, kontuan hartuta, beharra ikusi ditu bidalgide erreboterako pres eta horregatik egin du jortik eta. Baina errebote Alemaniarrek hartu dute. Dubins. Erditik erdibitu, kanpora atera, eta hor aurreko partiotan baino gehiago jokatzen dira gaur Winger, asko ez ordea. Zana pausoan, atzera begiratuz, eta ze falta jaso duen. Ondo kudeatzen du gainez baloia eskuartean, erritmo aldaketak, lehenengo urratsa oso azkarra dauka. Eta gero badirudi, oso patxada handi jokatzen duen jokalaria dela, baina erritmo aldaketa bikaina dauka, eta hemen ikusi ditugu defenditzaileak ezinen atzetika. Baiz, presioa une batzutan saiatu dira egiten, baina ez dira jaioak, hori egiten ere. Orain Lokar ipini du janaren gainean Trinjetxitxek. James kanpotik! Beha festa da, aspertu da, egurra banatzen dute hor barruan, eta Suarezek irupak egiten baditu, nik ere bai. Kanpoan lortzen ari dena ikusita ez dakit etxera itzultzeko gogoak dirik izango duten beltzezkoek. Ez? Dubins. Nik uste guztua jokatzen dutela, etxean ere. Prepelitzena labur geratu da, Janak falta egin baitio. Beraz, jaurtiketak izango ditu eta 3 izango dira gainera. Kanpoan zelako, marratik kanpora. Atzerago, Prepelitz. Eta gaur gauean ze hasiko zaigu? Zer hasiko zaigu? Munduko saskibolerik onena nun bait? Zalezu jarraitzen, NBA famatua. Bai, askok aipatzen dute, lehenengo hilabeteak aspergarriak izaten direla, askotan. Eta aurre denboraldi moduan erabiltzen dituztela, playoffetaraino iritsi arte, baina, noiz behinka ikusten dira, partida honak egia da, fisiko atletikan zoragarri jokatzen dutela, baina fisiko horrek askotan taktika albo batean uzten du. Eta agian horregatikan bihurtzen da, noiz behinka aspergarria. Bai, eta marketinga lortu da honego naizuena, Estatu Batuetan bertan jaiotako 100 jokalari baino ez daude, gaur egun. Nola diren gauzak, Kanpotar ugari eta horrek gauza badakar, munduan zehar oihartzuna izatea. Partidu honek ez du historia handirik, aspalditik amaituta dago, erabakita Bilbotarren alde, kanpa politxarekin hasi dute lana eta jarraitu dute oztopa handirik gabe bigarren laurdenean, 16 puntuko aldearekin iritsita atsedenaldira, ez da ez aurreko astean gertatu zena errepikatu. Noi duten bezala eta edonork gainera egiten du mozketa, baloia jaso, baloia banatu, hau da, alde hortatik Sito gaur, lagun bat, talde lagun badu aurrean. Utxartea markagailuan, 30 puntuko tartea. Oldenburgeko EUE arenan jarraitzen dugu eta azken txampan dagoeneko norgehiagoka, hobesan da azken laurdenean. Ez dago aldaketari markagailuan, aurretik denbora guztian Bilbotarrak 30 puntuko tartea. Jota dago etxeko taldea, talde hori duna, Alemaniarra berau, aurreko astean Bonek beste itxura bat eman zuen, Oldenburgek ordea ez. Eta pixkanaka gorantza datorrena, Sito Alonsoren Dominion Bilbao Basketa. Hanak oso garbi ikusi du hor, errebotea etzuen arren, jaurti behar zeukala, taldekideak atzean egon arren. Berakedi bat, aipatu behar nuen, izan ere EUaren honetan 6.000 lagun sartzen dira, 2.000 besterik ez gaurko partidan.
Eta berez kantxa hau berria da, duela 2 urte ipini zutelako martxan, 36 milioi euro gastatu zituzten, kompleju bada, azken baten, eta hemen besteak beste, hipika lehiaketak, eskubaloi partidak, eta musika kontzertua. Ni uste gaur jendeak musika atseginago izango zuela, ikusi nahi dena baino, Ikusita ze gertatzen ari den, agian bazekiten ze gertatuko zen, horregatik 2000 bakarrik jontira. Aurreko astean ikusi dutelako zertzen gaur aurrean izango zuten zezen beltzau. 49 eta 81. Martxa hontan, Europan lortu den aldeko emaitzarik nagusiena gauzatu dezake Bilbao Baskete. Bor. Pausoan, Nahi bezala, momentua da sistemak lantzeko eta hortan ari da zaiatzen, Ipurdia dagoeneko altxata daukate aspalditikan, Oldenburgeko jokalariak. Eta hortarako partida proposa momentuntan, sistemak lantzeko. Kostazaie beste bat sartzea eta Borgek lortu duen hau benetan Irukoa benetan zaila zen eta faltarekin, bai. Hala dirudi. Kramerrek egin dio falta, bigarren irukoa sartu honen bestez Tobias Borgek eta taldearen 13. da, ez? Kontuak ahaztuta ditut, ikusita, bai, 12. Edo 14. 13 zeramatza. Drijancic entrenatzailea demoraldia iritsita, hasita iritsi zen, Iaz, azkeneko 5 partidutara. Kopa irabazi zuen Alemaniako kopa talde honek iaz, Bai, badakit, baina irudi honekin bukatuko du demaldea. Horregatik... Ez dakik ze helburuak izango dituen, baina Europa mailan... Lehenengo zatian aipatu dugu makurtuta hor, ardura handiko denboralia zuela aurten, ez bezala. Eta nortasun honekin, aitzakia, bai, izan daiteke antolatzaileak biak ez dituzula, baina hori ez da aitzakia azken baten. Begira, azken baten, Dejan Todorovic azkeneko laurdenean ipini du jokoan Sito Alonso. Orain arte, aulkian eserita egon da, aulkia berotzen. Ondo, Bogris, bukatu du Bertansek emandako pase horretan jokaldia, 33 puntuko aldea, zena, orain 35 utzi du. Smulders eta Puldin aipatu eta gainetiko guztiak nun dauden galdetu. Oldenburgen. Ezer gutxi erakutsi dute gaur behin. Hiru minutu terdi bukera iristeko, 100 puntura iritsiko alda Dominion Bilbao Basket. Zapalgailua momentu batean gehiago zapaldu izan balu, agian bai, orain uste dut kostako zaiola. Naiz eta kanpotik bere horretan jarraitu nahi duen, 15. irukoa, Eta porcentaia zoragarria. Ondo Todorovic, Kramer. Baloia kenduta eta Smuldersek falta egin behar izan du. 3 minutu geratzen dio oraindik, 11 puntu falta ditu langa hori gainditzeko. Guro makurri ikusten dugu entrenatzailea. Eta gorbatako gorapilua askatuta. Bai, ez dago gustora, Batzutan gertatzen dira, egun txarrak izaten direla, baina hau ez da egun txar baten adibidea, Jateak ez du sensazionik banatzen, eta ez dakigu, etxeko ligan ere nola moldatuko diren, baina Europa mailan aurten irudi honekin urrutira ez dira joan. Kantxa honetan badaude hiru zenbaki zintzilik, erabiltzen ez direnak, 6, 8 eta 14. Straub, Betxa eta Makoirenak. Estatu Batuar baten, arrasto utzizun Estatu Batuar baten elastikoa edo zenbakia erretiratuta dute. Eta hemendikan pasaiere joklarien artean badago Bilbao Basketekin zeresana emandako bat, bi bota zena. Ezaguna, Dior Fischer, hemen izan zen, bi edo denboraldi batez. Denboraldi batez, 2006a. Hain zuzen ere. Horati diot Estatu Batuar asko, Alemaniako ligatik pasa eta atsegin izan dutela liga hau. Gai hartan, inzen handirik etzokan orduan Fischerrek, gerora egin zuen. Eziki Tel Avivera egin zuenean.
Todorovicek begarren baloia eskuratu du. 2 minutu terdi. Bigarren aspalitik Patrikan dauka bigarren garaipena Dominion Bilbao Basketek eta multzoko lidertzan ipiniko den ikusi beharko dugu ze emaitza honekin Nanterrek galtzen badu bihar, multzoko lidertzan ipiniko dira Sitorenak laugarren jardunaldiaren atarian. Eta ikusita nola hasi zuen aurtengo Eurocup txapelketa, albiste ona ez? Eta ez hori bakarrik, badirudi sensazionak edo hobekuntza nabarmena egin duela, ez? Arlo guztietan Dominion Bilbao Basketek. Josean, eta gainera bigarren zati honetan, Herbel, Munbru, atxeen hartzeko minutuak, aulkian eserita, beharrik ez dutelako gainetiko taldekidek, eta aldiz, minutuak baliatzen, kantxara irteten ari direnak. Borja Mendia ere kantxan ikusten dugu. Hori da. Alde guztietan, arlo guztietan alde nabarmena dagoelako, ez? Merezi baloi galdu ditu. Ia ze bosteko amontunta. Bai. Bor, Ruf, bertan zelana ere bukatu da, nonbait. Mendia, Bogris. Eta Deian Todorovic. Rufek ere aukera izango du, ez? Bere zenbakiak hobetzeko. 33 puntu, hori da dagoen aldea, Todorovic. Ruf bakarrik taula azpian. Baloia jaso duenerako, 2 etorri zaizkio baina berandu. Mamu beltza ikusi dute hasieratik, bestela ez da ulertzerik, ze lehiatzeko maila eskasa erakusten ari den Oldenburg hau, Bai. Harrigarria iruditzen zaitez, Europa mailan normalean. Pentsa zein atera behar izan duen Dirige Ditxek. Katxak gaztea 19 urte Kroaziarra da bera, naiz eta Alemanian jaio zen. Txapela jarri du Chris Kramerrek, parte honetan egin duen gauzarik azmargarrien esango nukenik. Burua makurtuta, horidunak, eta minutu hauek baliatu nahian berriz, horre kantxan dauden boste beltzezko gizonak. Bosteko hau gehiagotan ikusiko aldugu, ez zait iruditzen. Ez, askotan ez. Errotea Borja Mendiak hartu du eta Borgi utzi. Laur denontan. Mendiak duela 2 denboraldi egin zuen debuta Europako txapelketan. Eta sartuela puntuak sartu zituen, nire zoritzen ze partidatan izan zen. Hau bai dela marka gau, Iruko marratik lortu duten puntu kopurua. 16 garrera. 16 guztira, eta jaurtiketak 30 dira, hau da. Jaurtitako erdiak sartzea kopuru horretan, benetan zenbaki potoloa dira. Bai, normalean Dominion Baskete oso fiedagarria da Iruko marratikan, baina hainbesteko horreztasuna izaten badezu, porzentai horiek asko igotzen dira. Eta gaur maila oso eskasa erakusten ari da defensa arloan Oldenburgeko taldea. Etxean jokatzen ari zaren ikuspuntutik, lotxagabia izan eduzula erakutsi barko zenun, ez? Bai, gutxienez lehiakorra izan behar duzu, ez? Eta hemen gaur kontrarioak ezer gutxi erakutsi du. Maurizio Parra laguntzaileak agian ez dizkio datua gondo eman entrenatzaile nagusiari. Bilbotarra delako. Dubings. Hor da Smuldersen jarraipena, behingoz egin dute jokaldi bat, eta saskiratzea lortu ezpadu ere, Holandar, Austriar, Alemaniarrak 3 pasapartoi bai ditu gizon horrek, falta eskuratu du hor, baina pikan rola, bitan baino ez dute gauzatu. Partidu osoa. Hau izan da, jokalari hoberena, bere taldean, 13 puntua sartu dulako eta 7 errebote, gutxienez lehiakorra dela erakutsi du, egia da, gabeziak dituela, motetxamar egiten duela jarraipena, bloke zuzena jokatu ondoren, baina, hala ere, bere zenbakian ikusten nahiko txukunak direla gaurko partidaz. 100 puntuko lan gara, ez da iritsiko Dominion Bilbao Basket, gertu geldituko da, 74 azkeneko jabetza izango da hau, beste jokalari gazte bat ipini du Dirige Ditxek kantxan, berriro Lokar. Hor da bitarte Todorovic, baloia legezken du dio Kramerrek, hor bukaera, jaurtiketare bai, 74 partidu hau uste dute 34 puntuko alde honek erakusten du zer egon den, zer eman duen neurketa honek,
jaunda jabe hasieratik bilbotarrak, berriro etxetik kanpora nagusi, berriro ere Alemanian, eta dudarik gabe, lehenengo fase honetan, zailena oraingoz egin dute. Bai, hasieratik 11 punturen aldea lortu du, ez? Lehenengo laurdenean, dira batean, partidan hasiera oso ona egin du, konzentratuta, dominio Bilbao Basketek eta Giostikan iparra ziero galduta ikusi dugu Oldenburg, ez? Bueno, nahi bezala jokatu du dominio Bilbao Basketek eta, bueno, Bilbotarren meritua izan da, ez? Etxetikan kanpo partidak irabaztea asko kostatzen da, eta gaur erakustaldia emateko aukera izan. Bihar Trentonen Anterrege galdu ezkero, Dominio Bilbao Basket izango da behin-behineko lidertza eskuratuko duena, gaur 34 puntugatik irabazi izanagatik, eta hau bai, irudi bitxia. Bai. Diskurtso hau ezagit kantxanean behar den, edo beste toki baten. Zuk zer egingo zenuke? Hoi sekula santan ez dut egin, ez? Orduan ez dakit zergatikan agian otxura dauka, ez? Hau egiteko, baino nik uste dut aldakeletan izan dela, ez? Horrelako lekua. Alemaniarren kezka, Bilbotarren irifar eta pozarren horrekin, etxetik kanpora lana ondo biribilduta, konpondu zuten aurreko astean, astebete lehenago egindako okerra, eta gaur berriz ere aurrera pausua eman dute, datorren astean berriro etxera aspaldiko partez, eta orduan, talde historiko bat jasoko du Dominionek Miribilan, hain zuzen ere, Ljubljanako Olimpia hori urrengo asteazkenean izango da. Josean, ondo pasaldezu, hasieran bai, gero aspertu ingara pixka bat. Bai, bueno, nahi saskio bolai asko gustatzen zait, eta beti ateratzen dira ondoria. Dudarik gabe, eta bereziki emaitza hain alde lortzen duenean gure talde batek. Jaun Andreo, besterik ez, urrengo astera arte. Aio.